Si estás leyendo esto es porque necesito que sepas una cosa. Mi sueño desde pequeño fue ser un chico. Gizarteko kanonak mamu, gure beldurren jabe, eta gudamu arrazoi otoi, okazoik beldurrak usatzeko, egingo banu formak... Bulbadun mutilak eta zakildun neskak dakizuen moduan badaude, eta ez dira kasu isolatuak, edo ez dira kasu gutxi behintzat. Eta kasu isolatuak ez badira ere, askotan nerabezaroan isolatuta sentitzen dira gure gizartean. Orain 2 aster arte adibidez, gaixotasun mentala zen hau osasunaren mundu erakundearentzat. Gaurkoan, duela urteterdi bezalaxe, gazte eta nerabe hauek izango dira gure protagonistak. Imaginatu, Aimar bezalako beste nerabe bat daukazula aurrean, bera ere Aimarrek pasatakotik pasatzen ari dela. Zer esango nioke? Ze gomendio emango zenioke? Beti aurrea juteko laguntza izango dula, bai, aurreneko laguntza familian da, hori bai. Eta lagunak ere bai. Eta, ez litzakela bakarrik egongo, ni ere horre ongo nitzakela, esango nioke. Bai, laguntzeko, eta indarra emateko. Gertatu izan zat, lanian, nire lankideak, galdetu eta zergatikan juntzan da, hori eskezan mutil bat, neska baten korputzean, eta esatu zidaten, horregatik bakarra? Osea, eta ni harritu iten itza, horregatik bakarra, eta gutxi iruditzen esaten nien. Klaro, ez zaizulako tokatu. Hoi, besteen etxian, asko zerreixagoa da. Non nago, zein naiz ni. Izpilua baino argalago, eta beti nahi nuke, abuzkorrago. Isabel eta Ander dituzue iruditan, Aimarren senideak dira. 19 urtera arte inguruko guztiek Amaia izenez ezagutzen zuten gaztearenak. 21 urtera arte bizi izan zen, eta joan zenetik 11 urte igaro badira ere, egunero egiten du amak bizirik egon zen azken lekura bidea. Ausardiz jaztea, berriz aztea. Berriz aztea. Gertatu zena, espero altzen uten? Ez, bueno, ez eta bai. Zergatik, behin baino gehiotan esan zian, beak ezin baldin mazun, gehiago, suizidatu ingo zala. Behin, asarre ginean bilek, ez dakiz zergatik, txorakeri baten gatik seguru asko, eta esan zian, hola, malaletxiakin esan zian, ni suizidatu ingo naiz. Baina, karo, hola, esate izuenian, esatezu, zaude xilik. Jo que ze, ez dakiz ze esan nion, ordon, nire gogor bizitza hola da, xamurra eta gogorra dena batea. Espero genuen, nik bildurra banaukan. Juntzan egunean, nik usten dut gauean atera zala etxetik. Eta goizian medikura jun beharren duen, azkeneko froga itea, goiz hartan, 12 zakan ginekologoa, eta ni junitzen, orduan Bilbon estudiatzen zeon, ingenieritza bat, eta
junitzan amarrakaldea, o gelan zeon, ikustea, eta, bueno, ikusi nun oian, bale. Handik ordu betea etzala altxatzen, da esan nion. Benga, altxabiezula, medikua daukagula, junitzan astintzea pixka bat, eta ikusi nun almohada zeola, barrun, ohe barrun. Eta orduan, bapatean, etorri zizaidan, eta ni ez, kezka horrekin neon. Kezka horrekin, eta eguardiko ordu bitan, anaiak esan zian, gauz bat esan behar ziala, eseritzeko. Orduan, banakin zeintzun. Dena idatzita utzizun, zen naizun egin. Eskelan azaltzeko izena Amaia eta Aimar jarrizun. Zergatikan bi personalidadeakin osatuta zeola. Bueno, personalidadea etzun esan, beste hitz bat jartzezun. Nik orduan nahi nun, oiea sartu, eta hil, eta jazta, eta desagertu mundutikan. Aipatu duzu nola, Aimarren bakardadea duzula buruan askotan, baina seguru berak izandako bizitza hortatik beste zerbait ere azpimarratuko duzula. Positiboa diren gauza asko. Asko. Nik usten dut ondo bizitu zala. Oso alaia zan, oso lagun onak izan zitun, bromista zan, eta oso persona ona zan. Eta nik usten dut asko disfrutatu zula baita ere. Festak eta ikeragarri gustatzen zaion, eta San Juanetan disfrutatzen zuen ikeragarri, eta bai, nik usten dut ondo bizitu zala. Bizitu zan bitartean, gero, arazo honekin, hitz bat jartzeko arazoa, ez dakit, bai, arazoa da, arazoa handia da gainea. Baina nik usten dut zoriontsu izan zala bestela. Pentsatu duzu askotan, urte batzuk edo hamarkada batzuk geroago jaio izan balitz? Etzena dugu gertatuko. Askotan pentsatu dut hoi, askotan, bai, dudigabe. Oango informazioakin guk ere beste modu batea jokatu genuke, seguru asko. Eske informazioa dena da. Eta beretzat, Aimarrentzat zer uste duzu izan zela gogorrena, zerk egiten zion min gehien? Min gehien, gizarteak noski. Lagunen artean, aspalditik esan zien, etxian baino askoz lehenago, oso ondo sentitzen zen, lagun asko zitun gainea. Pentsatzen dut bere arazo handiena, operazioena eta gorputz aldaketarena izango zala. Azaltzen zizkizuen kezka horiek? Bai, kajatxo batian utzi zigun 7 eguneroko, 11 urtekin hasi zen, eta idazten, eta oandik ez naiz izan gauza irakurtzeko. Zer sentitzen duzu eguneroko hori esku artean duzunean? Tristura, bere bakardadearena, batez ere. Naiz eta gu beak jakin, gu beakin egongo ginala beti, baino gogorra ingo zizaion. De hecho, beak aspalditi zakin ze gertatze zizaion, baina 19 urte arte etzuna azaldu. Egunerokotan jartzen du, behin baino gehiotan, gaur bai, 1, 2, 3 esango diot. Eta etzun esaten. Bai. Aimarrek zortea izan zuen familia ireki batean jaio zelako, baina hala ere, sortzen zaizkizun beldurren artean beti gizartea dago. Gizartea, bai, gizarteak zer ikusia du, baino
Nik hasieratik pentsatzen nun guk duintasunakin eraman behar gendula hori, behari errespetatu behar genieula, zergatik behare oso persona hona zan. Eta hori, beti pentsatzen dut, maitasunakin eta errespetuakin, gauzak hobeto jute diala. Ze guapa zaude, ze guapo zaude. Ander Iriartek eta Mikel Legrandek 17 eta 18 urte dituzte urrenez urren. Gure kameren aurrean ezagutu dute elkar, eta hainbat kontutan bata bestearen ispilu ere izan litezkela konturatu dira. Nola hartu dute zuen aldaketa kuadriletan? Batzuk esan zidaten, bazekitela, betidanik susmatu dutela, eta gero hormonak hartzen hasi nintzenean, zer aldaketa izango dituzu, eta horrela, eta orain esaten didate nahi dutela bizarra, ustea, haiek niri. Esan zidaten, Mikel, eske guretzako ez zara inoiz Mikel izan. Lagun batek esan zidan, lokalean zeudela eta esan zuten, baina Ander lehen nola diten zen, ez ziren gogoratzen. Ja. Nire hori zen, Eta errisa ez dan arren, karetak kenduta zaudenen. Ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden. Mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be, ze guapa zauden. Adinaia daukat bakuntza egiteko, baina oraindik ez dut hori pentsatzen. Ander daukazu aurrean, Anderrek duela aste gutxi egin zuen ebakuntza. Bai. Zer galdetuko zenioke, lehenengo gauza? Mina sentitu duen edo... Ez, egun bat oean egon nintzen minarekin, baina hortik aurrera oso lasai izan da bakuntza. Zer gehiago galdetuko zenioke? Ez dakit, ea bere burutik pasatzen den baita. Ebakuntza egitea. Zein? Ez, bestea. Ez, ni burutik ez. Zuri bai? Ez, oraindik ez, baino... Nik uste dut. Ez dakit, igual etorkizun batean bai, baino... Eske askotan esaten didate, baino ez duzuna eta baino eske ez da kapritxo bat. Bikotekide kontuetan nola zabiltzate? Eta uste duzue, azalpen asko eman barri izango dituzuela? Jendeak galdera hori egiten du, nola, baina zer esango diozu, eta nola esango diozu pertsona horrik jakingo du. Eta ez da eso gertatzen, guretzat da munduko gauza normalena, ez? Horri esatea eta jendearekin, egotea eta... Zergatik uste duzue daukagula galdera hau? Desberdina egiten zaigulako. Edo ez jakintasunaren batik. Bai, eta ignorantzia asko dago. Bai, eta... Mikelek esan du ez daukala bikotekiderik eta zu, Ander? Ez. Ez da gurasoak ertu daudelako, ez? Ez dao generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Zuen historio polit moduan kontatzen duzue, baina seguru nago zailtasunak izan zirela bidean. Nik ez ditut zailtasun asko izan. Nik uste dut denbora edo momentu txarrena izan zen kontatu aurreko hilabeteak, baina... Niretzako nerabizaroa. Gorputzak aldatzen dira eta nirean oski ez zen aldatzen, ez? Hasieran ez nuen gizonezko gorputz bat, baina niri balio zitzaidan jendeak Ander deitzearekin. Hasieran niretzako Ander deitzea zen dena. Horrek zer esan nahi zuen zuretzako? Jendeak bazekiela benetan ni nor nintzen. Eta kontraesan horiek, gizartearen eta zuen sentimenduen arteko kontraesanak, noiz uste duzue pizten direla indartsuen? Niri molestatzen zidan igual neskak prakak eta gonak janztea ongi ikusia egotea eta gizonak gona janztea ez egotea, Eko aserroi jartzen nintzen. Justo alderantziz. Esaten zidatela jarri gona edo jarri soinekoa eta ni
niretzat hori zen zigor baten modukoa, osea, Bai. ez zitzaidan batere gustatzen. Eta horrelako bakoitzean esaten zenuten, ni mutila naiz, zure kasuan Ander, eta ni niri neska naiz. zure bakarrik kasuan. gogoratzen naiz, ama egun batean jarri zidan soinekoa eta niretzako hori zen bizitzako egunik txarrena uste dut. Denisek egun 5 urte ditu, eta azken 3 urteotako oparirik ederrena beretzat, ez da ez liburu bat, ez baloi edota panpina bat, ez da jostailu bat izan. Bera aspaldiz eraman eskatzen bere kantzontzilloak, kantzontzilloak zian, lo mas, momentu hartan beretzat. Eta gu, gutxinak hasenean hitz egiten da, igual erosiko dizkiogu edo zizkiogu erosiko edo eskainiko dizkiogu aber ze gertatzen da, aber zer egiten du, baina, egia esan nahiko beldurra genukagun, ez? Ni behintzat, beldurra nion erantzunari. Ni nahiago nun berak ez esatea, ama kantzontzilloak ez. Beldurra ematen zidan. Eta, udara zetorren, ikastolako porrak, arropa berria behar genuen udararako, eta aprobetxatzen, larun bat goiz batean, familian geundengo saltzen, eta Luis eta biok itzain da genukagun, eskainiko geniola momentu hortan. Eta begiratu nun Denis, eta esan nion nahizu. Arropa erostera jungo gera, bi esan nien arropa erostera, udarako arropa, erosi behar dugu baino jantzia, erosi behar dugu kamisetak, eta Denis eri esan nion zu, nahi dituzu kantzontzillo batzuk erosi, Denis? Ni nengoen dardarka, erantzunaren beldurrez, ni ezezko entzun nahi nuen, zoritxarrez, eta gelitu zitzaidan horrela, salto egin zuen aurkitik, etorri zitzaidan, eutsi zidan horrela, maite zaitut, ama maite zaitut, maite zaitut, maite zaitut. Pozez, baina, nuen ez dut inoiz ikusi horrela. Pozez, dardarka, ezin eutxi bere ez. Bai, nik jaso nuen sentsazioa ikusten daute, ez? Eta, ni momentu hortan mila gauza sentitu nituen, ez? Alde batetik beldurra, bestetik, zergaitik ez dugu haulenago egin, bestetik, 4 urterekin ze karga daukazu, ez? Ze adira gertatzen hemen, ez? Kantzontzio batzuk hainbeste garrantzia dukitzeko 4 urterekin. Bildurra hundienak direla nerabetasunean. Bai, nerabetasuna. Eukitzazken aldaketa eta azeptazioak, baztertzeak, dena. Bai, eta gero, berak, segun bere etorkizuna nola margotzen duen, ze laguntza dauzkan, eta ze oztopo. Niri pertsonalki beldur asko ematen dit, biharko gunen dauzkanean 16, 17 urte ateratzen da lehenbiziko aldiz parrandan, kontzertu bat, festak, momentu hori etxera bueltan edo ez, baina aurkitzea edo zein kuadrillakin ez onartzea edo jakitea zer daukanan kartean edo ez, eta jipoi bat ematea, bortxatzea, Ni guraso ezela bildurra hondia baldortatik euki dezaket, baina gehiago ere daukat bere transformazioa nola egingo duen, eta nola onartuko duen bere gorputza, ez duen onartuko, eta zer ekarri dezaken hori. Ikastolan 3 urteko gelan zegoenean, ikasturta bukatzera zijoanean, susmo osoa geneukagun posible zela irailean Denis mutil bezala bueltatuko zela ikastolara. Bilera eskatu genuen, eta hasieran pixka bat aluzinatu zuten, ez da eguneroko gai bat, pentsatzen dut ikastolan. Baino berehala, ez, beraien erantzuna izan zen oso ona, eta nun lortu dezakegu informazioa, nun jakin dezakegu. Eta, ni gehien aluzinatu nuena, eta oso markatuta gelitu zitzaidan, 4:00 bukatu zen bilera, eta, joan ginen, Maili eta Denisen bila, 4:00 jaso genituen patiora, sartu ginen kotxera, gerrikoa jarri, eta telefon hartu nuen Krisalesera deitzeko. Eta esan nion ederni naiz, eta esan dit, deitu didate Intxaurrondo ikastolatik. Eta nola deitu dizutela oraintxe atera naiz. Eta deitu didate, eta badakizu zer esan didaten? Zer? Eta esan didate alua daukan mutil bat daukagu, nola lagunduko diogu. Eta hori izan zen sekulako lasaitasuna, ez? Lehenbiziko deian
esan zuten mutil bat daukagu, nola lagunduko diogu. Gero Santi tutorea ere izan da pasada bat. Zekien iraian, iritsi bertzuen deniz neska betzela, mutila betzela, horrela begiratzen zitan. Eta begiratzen mutil guapoa ekartzen dizudan, hombre, eta hartu zuen, hombre, irati da nik ez. Begiratzen ditu horrela Santik, eta ez, deniz izena du. Jotia, baina bisatu lehenago da. Eske atzo arratsaldean kasualidadea konturatu zen ezin zuela etorri ikastolara izen horrekin, eta baina Santik berehala reakzionatu zuen, hartu zuen besotan haupas, eta esan zen aizu. Zuk badakizu zure izen berria idazten Deniz. Eta Denizek, ez, zula zeinek erakutsiko dizut. Urteterdi da, errealitate honen ezagutzara bidaia hasi genuela. 18 hilabete. Orduan, Mikele, Ibane, Iker, Iso, Zainara eta Aitzole izan ziren aurrez aurre begiratu gintuztenak. Aurrez aurre begiratu gintuzten genero identitatea genitaletan idatzia ez dagoela esateko. Eta bitarte honetan, askoz ere gehiago izan dira, euren txikitasunean zer diren argi dutela oihukatu dutenak. Zalantzarik izan gabe, ni neska naiz edo ni mutila naiz esan dutenak. Askotan egin nahi eta ezin dugun hori egingo dugu jarraian. Nondik gatozen ezagutu, atzera egin, bidaiaren hasiera hartara itzuli, irribarre eta begirada konplize horietara. Diren hori gure kameren aurrean aldarrikatuta, harro sentitu ziren une hartara.